Kaixo nei, ongi etorriak bideo berri honetara. E, gaurko bidean itzen goizuet gauza batez asko interesatzen zaitena, baina aldi berean ba, oso gutxi itzen dutena. Eta da, e, kirola eta ikusentzunezkoen arteko harremana. Espainiaren eragin kulturalaren pean bizian Euskal Herriaren zatikoa bazea, e, gauza hauetan gure zatiketa oso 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 nagarromena dalako e, muga oso presente egiten da. Agian entzungo zenun e, Kings edo Queens Leaguearen inguruan. E, Kings eta Queens Leaguea e, futbola nolagait birpentsatzeko esperimentu bat bezala izan da. Baina ez da izan bakarra hau da, hau izan nahi zaki bat, bale? Ez izan bakarra eta hau, zan, da puntua. Eta, e, bueno, pues nahi zikizu dut erakutsi, atentzioa ditu diaten beste esperientza batzuk. Orduan, iru, hiru e, komentatuko izkizuet, eta bueno, horien inguruan itzen goizuet. Le lengua, e, toi estori fandei futbol deitzen da, eta Atlanta Falcons eta Jacksonville Jaguarsen arteko partia bat izan zen e, Wembleyn jokatu zana. Zer gertatzen da partia honekin, ego da daigarria? Bueno, e, kontua, ka, Wembleyen jokatuta, e, NFL-eko, e, e, futbol amerikarreko ligako partia bat zan, Eta orduan, e, Wembleyen jokatuta, Inglateran jokatuta, E, ordu diferentzia oso handia izan, e, esatu batu Ean, e, uste, goizazala, zela, behatziak sonatzen dit, agian konfundituta nago, baina hor lako izan. Orduan, zer egin zuten, publiko berri erakartzeko toi estori bihurtu zuten partia. Bale, orduan egin zuten, ezakit oso ondo nola, e, baina <laughs> teknikaren batekin, e, jokalearian jolasen zuden eta aldi berean ikusi zen ezaken partia Toy Storyko estenario bihurtuta. Hemen jarriko izuet irudi bat oso azkarra, vale? basikamente horrela ikusten zan, ikusten zan partia. E, eta hori zen zan, esperientzia bastante kurioso bat egin eh, esan e, mobio honena. Neri atentzia asko ditzen diten e, mugimendua da, em, ikusiten agatikan. iritzi bastante mixtoak eukizitun, egia esan ez dut ikusi izan, oza, ez dut alizan partia, orduan ez dakito sondo nola juntzan, baina bastante gauza interesgarria irutuztean ba pixka bat, e, hori ez, e, ba, aria komentatzen asko, futbolarekin komentatu asko, e, e, partiak luzegiak ezote dian, gaur egungo jendaren txako, eh, aspergarria dala, eta da, orduan, ba, buelta bat eman nahia horri. Beste zaiakera bat, e, baitare baita ere, pixka bat onda horretan, ez? Bueno, iru, iru gauza komentatuko ditu irurak dia onda berdinean, eh? E, Arsenal eta Manchester City e, jolastu zuten e, partia bat eta game mode jarri zioten. Eta zer da game mode? Ba, game mode, da futbola ikustea, futbol biojoku bat izango balitz bezala. Hau da. E, ja, ez du izen honek funtzionatzen, baina e, uler dezaun, futbol partia bat ikustea, FIFA, FIFA da jolasten eriko bazina bezala. E, beste beste angulo batzutatik, beste esperientzia bastante ezberdin bat. Eh? atzo, anaia etorri zan atzo, anaia etorri zan etxera, eta anaia eriasko guztien zaio fifarra jolastea. Eta jarri nion partida ezer ez gabe <laughs> ea konturatzen zan. Eta jarri zan ikusten eta esantzun ze ez zerbait errora dago, ez un, de, ez un guzti zulertzen zer, baina zerbait errora zagoen, da nik esan nien. Hau, gertatzen da. E, eta hori, ba, dauka ba, e, FIFA-ren bueno, ikusteko modua, eta gero, e, behian e, pixka bat e, mapatxe bat bezala ikusten dela e, jokalari bako izan unagun kokatua. Gainera, e, f, bueno, FIFAren antzekotasunaz gain, esan dezakegu baitare ere taktikoagoa edo dela, ez? E, ikusi ezakezulako, e, ba, jokaldiak ikusteko beste modua da. Bi modu hauek dira, kirol bera beste modu batera ikusteko saiakerak. E, izan daitezke, ondateratzen dian esperimentuak izan daitezke, e, Barnes jauna gorritoa jantzita. Ez daki goren dik. E, ikusiko da. Nora, nora egi joazen. Baina, da Kirol berdina, beste bolta bat emanda. Ez da guztiz, aziren nahi patueten, Kings eta Queens ligaren e, e, ideia. Baina, bai daukate barruan ideia bat, e, dala berdina, dala e, kirol mundua aldatzen ari da, bereziki ikusleak aldatzen ari dira, orduan gure aldatu beharrea. E, Baina badago, e, saiakera bat, guztiz besarkatzen duna ideia berdina, bale? guztiz hartzen duna ideia berdina, ideia hori, e, e, kirola ere aldatuko dugu. Eta zein da kirola ere aldatuko dugu esperientzia hori? TGL, eo TGL, pentsatzen dut izango gala. Bale. <laughs> bale, TGL e, golfa eraldatzeko zeiak bada. Mm, golf partidak luzegiak dialakoan eta e, aspergarriegiak dialakoan e, sartuko diote golfa azkartzeko eta E, bueno, dinamikoago egiteko edo e, atxikimendu gehiago sortzeko seiek bat, vale? Hemen dago e, TGL-en e, movida, eta jarriko izudet bideo e, bat ikusten dena neko azkar, vale? Zulo bat nola jolasten den TGL-en. Bastante gauza alucinantea galdetan badia zuen. playing a hole in tgl requires all the same shots as on any other golf course each team will tee it up on our real grass tee box to start each hole heading into our massive screen this is what we call screen play depending on the result of the tee shot the teams will continue to play their shots into the screen off the fairway the rough or out of sand if they happen to land in a bunker teams will continue until they're within the boundary of the green zone on screen at this point, we move into the real world, where the ball is accurately placed within our tech-infused green zone, and play continues until the ball drops in the hole. This is TGL, presented by Sofi. Coming January 2025 on ESPN. Eh uh TGL. Eh -huh. e, eh, bueno, badak bezala, jakin, haian aian ez zuen bezala, eh, golfean zatiketa bat eh, dago momentu eh, honetan, eta dago liga bat, edo, bueno, mm, eh, dago zirkuito bat, vale? zeinak taldeak eh, dauzkan, vale? orduan, ez da guztiz berria, Da, de hecho, eh, John Ram, E, berez TGL-en parte hartzeko azan, baina beste zirkuito horretara junda eta orain eroria TGL-etik. TGL, TGL e, PGA-ren e, subproduktu bat dalako nola itzateko. Osa, e, golfeko establishmentak nola itzateko sortu dun zerbait, Eh, ba, publiko berriak e, mantentzeko e, ulertu daukadan agatik, e, konfunditu nahiteke, baina ulertu daukadan agatik, astelenetan izango da, hau, vale? Osa ez da izango, e, e, golf, txapelkete, golf txapelketa normalen garaian dela ostogunetik igandera, astelenetan, astelenetan izango da, eta koinzituko du em, estatu batutan, oso, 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 oso em, kirolgoz ez dagon jendea, kirolgoz ez dagon momentu batean partidearik ez dagon momentuan. E, e, futbol Amerikareko playoffetan eta barrez. Koincituko e, du hori. E, libre hauden momentutan, osea, libre hauden egunak baino e, kirolgoz ez dagona jendea. Orduan e, pas, nahi du pixka bat kaptatu, ba, bestela golfa ikusiko zelukeen jendea, baino kirol zalea dana, edo hor lako zerbait. E, formatua, eta guztia da oso oso oso, oso ez, ezberdina, e, hemen jarrikoet bi bat hola pixkat motza. Let's talk golf. TGO Golf, a new 3 on 3 primetime golf league on ESPN. Six teams from 6 cities Made up of the top players on the PGA Tour will play in 2-hour weekly matches culminating in playoffs and a championship. There are two sessions. The first, triples, a 9-hole 3 versus 3 alternate shot. The second, singles. 6 holes of players going head to head. <inaudible> Ay, o sea, Each hole is worth one point. If tied at the end, an overtime determines the winner. Set in a first of its kind venue, the players hit into a massive screen, 20 times the size of a normal simulator screen from up to 35 yards out. The short game will be played in an area larger than four basketball courts, on a tech infused green with an adaptable surface to create hole to hole variations. TGL is also bringing the golf a shot clock, a ref, a timeout to ice the golfer, a hammer to raise the stakes, and the players are all mic'd up to get you in on the action. This is TGL, presented by Sofi on ESPN. Just to create hole to hole. I was a nun. Eh, eh, Atención, ¿qué destitución y cursinunian porque eh, es que birdie wing deitunan animeba te ontan a un recorte an usted eta precisamente. Eh, Ez, ez, kapitulo baten, baina e, kapitulo batzutan, hau gertatzen zen. Eta oso oso oso, oso gauza surrealista bezala zen, eta de repente hau izango da e, PGA kegin duen um, e, txapelketa berri baten e, <laughs> proba bat, ez da, oso, oso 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 gauza lokoa. E, golfa bezalako e, espazio ikonokikoki E, ikonikoki tradizionala e, orla guzti zera aldatzea. Irutzen zait, honek guztiak daukala ze, em, arrazoi bat. Ta honen arrazoia dela e, munduari dela aldatzen diruinez, ematen dunez, gero ez eta interes gutxiago em, daukala jendeak bereziki e, generazio berrienek kirola ikustean eta orduan daudela E, saiatzen publikorik kaptatzen nola bait. Ez dakit nik zenba demora beharko egun ikusteko e, aldaketa hauek arrakastarik duten, edo ez, edo beste kirol forma berri batzuk sortzen dian, edo kirolak e, gauza masiboa izateari uzten dian, ez dakit oso ondo. Baina oso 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 interesgarri iruditzen zait e, berrikuntza saiakera guzti hau. Eta et orduan komentatu nahi nuen eta pixka bat e, hori buruzetzea nahi nuen. Zuei ze iruditzen zaizue berrikuntza guztiagoek iruditzen zaizkizue interesgarriak, iruditzen zaizue ez dila nahikoak, iruditzen zaizue e, bak, irolaia modaz pasatua da gola eta ez dizuela inolako zira sortzen, ze iruditzea aukazue horren inguruan egia esan pila bat interesatzen zaiz jakitea eta nik ez daukat erantzunik. Nei nahi gehien bat, digiel asko interesatzen zait, ikusiko da. Ea, ikustean, azten danean, ze sentitzen deten, ea, bea, nola sentitzen nahi zen, bainon, baino, baino, gehia son interesan dira pizten ditu. Gehiago galderen gatik, eh? Osa, ojo, gehiago, poste, e, gehiago, pizten ditu interesa galderen gatik, ekardezakena gatik, e, beste zergatik baino. Ez daki alako. E, nolako izango dan. E, bueno, em, erantzun zeinez, e, behian utziko izkizuet, e, deskripzio kutxan utziko izkizuet, ez teka batzuk, pos, nahi balin bat zuet, e, sakondu kontuan, ba, utziko izuet, Toy Story fan dei futbol ikusteko aukera, e, game modari buruzko bideoren bat, eta e, digieli buruzko informazio gehiago. Eta hau izan da guztia. E, Neretzako ere, e, bideak egitea, ez da, oikoena, e, ba, bueno, nire pasioetako bada, gehiago zan, e, ba, kirol munduan, ikusentzunezkoetan, dijoazen egiten dian, aldaketak eta e, bueno, niri gustatzen zaizki baita ere e, eskubide kontuak eta e, o sa, e, emisio eskubide kontuak eta guzti hori e, ikuste asko gustatzen zait. Eta orduan ba oso natural ateratzen zait tonta zitza egitean, naiz eta agian kanalean ez dan noikoena. Ta orduan ba pizka ere <laughs> espektante nago ikusteko ea ea zeiru itzen zaizuen ea horrelako edukia ekartza interesatzen zaizuen ez e, edo zer así que bueno esango jaizue bari esan bezala e, iruzkinak galderak e, reflexioak e, jarri hor iruzkinetan e, gustatzen balin bat zaizu eta jende gehiok ikusten nahi bat eman laik eta kompartitu eta bar, eta arpietu ba, hola horokorrean. Eh, babesa ematen e, eh, jarraitu nahi baezue eta aurrengo arte.